Bueno, adiskideak, eta orain bai, kongresua ixteko, Sorturen Kontseilu Nazionala igoko da oholtzara. Lehenbizi herrialdeetako arduradunak izendatuko ditut. Gipuzkoako arduraduna Josian Agirre. Arabako arduraduna Txus Martínez de la Hidalga. Bizkaiko arduraduna Maribi Ugarteburu. Ipar Euskal Herrikoa Jean-François Lefort. Nafarroako arduraduna Juan Cruz Aldasoro. Jarraian, nazio mailako irizpideekin, Kontseilu Nazionalean jardungo duten kideak. Bixente Goikoetxea. Unai Berrostegieta. Oiane Zabala. Iker Elizalde eta Miriam Campos. Borroka instituzionaleko arduraduna Joseba Permatx. Borroka ideologikoko arduraduna Josu Lizarralde. Masa borrokako arduraduna Marije Fula Ondo. Eta bozeramaile nazionalak Fernando Barrena, Amaia Izko eta Xabi Lizarralde. Gatazkaren konponbiderako arduraduna Rufi Etxeberria. Nazioarteko harremanak Maite Ubiria. Komunikazio arduraduna Juan Jose Petrikorena. Diruzaintza arduraduna Marisa Alejandro.
barne antolaketa arduraduna Idoia Aiastui. Eta sortuko presidentea, Asier Arraiz.